Gaurko egunez, Galdako jasandako bombardaketa urteurrena dela eta fusilatu eta desagertutako amamaren nebarena, Pedro Azuazu jaurrena, kontatzeko eskatu doztie eta hori segiten saiatuko naz. Familian, beti jakin izan dugu osaba fusilatu ebela. Eta gaia urten izan danetan normaltasunez komentatzen zan. Etzan sekretu, baina gauzan dirik bezkenkien, gerora lotu dugu zan ari solte batzuk baino. Egia behar dugu erreparazioa bilatu gura bada. Egia familientzat deskantzua da. Behingoz dolua egin alizatea gure historioaren atal hori ganora zitziz. Deskantzua dakar non dagoen jakite hutzak. Are gehiago bere sorlekura bueltatzeak. Urte luzez jakingura eta ezinaren osteko deskantzua da eta izango da. Azken urratsok sortzen doztiezan sentimenduak honesek dira. Emozioa, osabaren ibilbidearekiko jakingura handiagoa eta batez be, gure familian behintzat ganorazko dolua egiteko aukera lortzaren posa. Beste familia askok ondino lortzeko dauan. Hori bai, bere arrebek eta koinatuak, bera begudari izanak, bere azken denporetan haupeka, eixo aldo zune, esan ustanak, prozesu honen amaira ezin ikusteak pena emoten dozt. Baina ahal izan dana eginda dago, horrek kontsolatzen du. Orain dela 85 urte, Galdakao betiko markatuko zuen gertakari izugarria oroitzeko. Belaunaldi horietatik gaurdaino igaiatako historia. Amama eta aititen kontakizun horietan, tropa fasistek gure herria nola bombardatu zuten azaltzen zieten. Beraien seme-alabei eta horiek gure belaunaldi. Sarraski hori Galdakaon hiltzatuta geratu zen. Gernikan, Otxandion, edo Durango bezala. Ziurazki, bombardaketaren eguneko galdakostar guztiek beraien burua arriskuan zituzten. Eta imaginatzen, saiatzen naiz, nola egin zuten korrika askok iratzean dagoen babeslekurantz. Hildako gorpuak, alasako etxetik banatzen ziren bitartean. Herria asko aldatu da, 1927ko udaberri hortatik. Baina hemen gaude. Urte hurren hori gogoratzen. Eta hori da instituzioen beharra. Beste ardura askoren artean. Memoria bizirik mantendu behar du. Ezin dugu gertatutakoa ahaztu. Memoria historikoaren garrantzia helarazi diezaiegu. Argi izan, batzuk izan zirelako, gaur gara. Eta gaur garelako, beste batzuk izango dira. Jarrai dezagun memoria lantzen, oraina eta etorkizunaren zutabea izan da. Eskerrik asko. Ez dadila ahaztura gaiendu. Ez daitezela urte haietan gertatutakoak errepikatu. Ez hemen, ez inon. Ez Galdakao, ez Euskal Herrian, ez da munduko inongo txokoan ere. Eta horretarako memoria, gogoratzea, irakurketa osoak egitea, oroimena eta aitortza. Ahí le he tenido en mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado. Horren esplosiñoagaz, bera biltzakon paseu, ¿sabes? Bai alabatxo ekiuena ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro. Da zelango personak arte horikoak. Hola, dugu zuen zilea gizona hil. Que sobre todo que tiene que haber paz.